Grabatzen ari garen unean gaueko 11 laurden gutxi diren honetan, oraindik binakako txapelketako finala falta bada ere buruz burukoa ate joka dugu eta bihar hasiko da hain zuzen ere Labastidan urtero legez aste santuetako data hauetan Labastidan jokatu ohi dute Arabarre Errioxan eta bihar eta etzi izango dira norgehiagokak eta horien atarikoa egingo dugu eta noski, analisia eta pronostikoak ere emango ditu, ohiko legez. Besterik gabe eta asko gehiago luzatu gabe, has gaitezen, Peña eta Larrazabal izango dira bihar Labastidan. Beno, ez bata eta ez bestea ez dira inoiz manomanistak izan, Larrazabali behar bada gehien kostatu izan zaion modalitate hause izan da, Peñari baita ere hause dezente kostatu izan zaio azken urte hauetan, eta, beno, biak espezialistak ez izateak, partida irekia izatea ekartzen du. Hala ere, faktore psikologikoak asko joka dezake norgehiagoka honetan, Iker Larrazabal lehengo astean kolpe handi xamarra jasotzetik baitator, Agirre eta Iztu eta gainetik pasa baitzitzaizkien bera eta Eskirozi Iruñeko Labriten binakako beserie txapelketako final horretan, eta ikusiko dugu ze aldartetan iristen den amurrioarra, baina era berean esan daiteke motivazioz iritsi daitekela, iaia, herritik gertu edo behintzat lurraldean jokatzen duelako, kasu honetan Araban, eta, gakoa non egon daiteken, beharroa da Larrazabal pilotari luzeagoa da, baina Peñak sakearekin min ikeragarria egin diezaioke, eta pilotak aurrean uzten badizkio Larrazabali asko kostako zaio Peñaren abiadura defenditzea. Peñak berriz pilota luzatzen badu nahikoa izan lezake, baina Larrazabalek dominatzen badio, batez ere eskuina bilatu behar dio Peñak, ezkerrez defenditzeko doai gehiago dauzkalako, behar bada eskuin boleaz edo sotamanoz hobeki moldatzen da, baina eskuin boleaz kosta egiten zaio Tolosako pilotariari eta horregatik Larrazabalek hori bilatu beharko du, hala ere ez da erraza izango eta argatik Peña irtengo da favorito, alde batetik esperientzia gehiago duen pilotaria da, buruz buru naiz eta ez nabarmendu Larrazabali irabazteko teorian berak irabazi beharko lioke, baina Larrazabalek daukan beste aldea da presiori gabe joango dela, hau da Peña lehen mailako pilotaria da, Larrazabalek ere lehen mailan jokatu du, baina oraindik ere lehen mailan asentatu gabeko pilotaria da, egia da noski partida hau irabazten badu, behar bada asentatzeko aukera gehiago izan ditzakeela, baina hala ere oraindik pausoak ematen ari den pilotaria da, pilotari oso esplosiboa, Iker Larrazabal beldurgarria den bolea bat duena, ikeragarria eta ezker gantxoa ere eskuan ongi sartzen bazaio ikeragarri bizi irteten zaiona, eta horixe, baina Peña alere favorito. Etzi berriz Lekeition baiko pilotak antolatu duen beste jaialdi batean, kasu honetan urrutiko etxea eta bakaikoa izango dira nor baino nor gehiago, buruz buru biak alabiak euren mailetan dezente nabarmendu dira Peña eta Larrazabal ez bezala, ez dira buruz buru sekula nabarmendu diren pilotariak izan, alde batetik Mikel Urrutiko etxea 2015 urtean txapeldun izan zen, naiz eta bera teorian etzen finalera sailkatu oinatz bengo etxeak min hartu zuela eta bere lekua hartu behar izan zuen, eta gainera 2019 urtean Iker Irribarriaren aurka finalista izan zen Zaratamarra eta esperientzia handia duen pilotaria, urte asko daramazkiena modalitate honetan jokatzen, baina egia da noski 2019ko urrutiko etxea eta gaur egungo urrutiko etxea, inondik inora ere ez direla pilotari berdinak, azken urteetan gainera urruti pixkanaka goi mailan protagonismoa galtzen joan den pilotaria da, baina egia da jokatu dituen azken norgehiagoketan oso ongi ikusi dugu, batez ere aurrekoan Elordiren eta Tolosanen aurka berak eta Arangurenek jokatu zuten norgehiagoka horretan fin ikusi genuen,
eta pilota luzatzen badu, bere aurkariak, kasu honetan Bakaikoak, majo sufritu dezake. Bakaikoak zerbait baldin badu, harria bera baino gogorragoa dela, hau da, honi tantoa egin behar zaio ikeragarri, ongi defenditzen du, eta pilota aurrean duenean pilotari gaiztoa da. Hala ere, Bakaikoaren alde negatiboa edo, denbora luzez, minartuta egon dela, eta behar bada, erritmo edo txapelketako erritmo falta horrekin iritsi daitekela. Uste dut okerrez palima naiz eta buruzari naiz, beserie txapelketako aurtengo binakakoan ez duela norgehiagokari jokatu, horrek beraz jada esaten digu gutxi gora bera oso erritmo, behintzat lehiak eta erritmoan ez dela iritsiko etxarri aranatzeko pilotaria, eta hori urrutik baliatu beharra dauka bere une gozo honetan eta buruzburukoan, ez usteko bat eman dezakeela ere demostratzeko. Azken finean urrutiko etxea da asko kaztuta duten pilotari bada, noski inondik inora ere ez da buruzburuko txapelketa irabazteko kinieletan sartzen, baina iruditzen zait Bakaikoaren aurka favorito irtengo dela, batez ere alde batetik pilota gehiago luzatzen duelako, bestetik lehen mailan esperientzia gehiago duelako, eta batez ere eta faktore garrantzitsuena Joanes Bakaikoa lehiak eta erritmo horretatik pixka bat aldenduta egon denez, kosta egin liezaiokelako. Halere, edozer gerta daiteke, baina esan bezala urrutiko etxea favorito. Hauxe beraz, esan beharrekoa, Peña eta urrutiko etxea favorito irtengo dira asteburu honetan. Urrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.